Gauza asko, baina bereziki zehatzago esan da, ikusita hainbat esperientzia daudela, garbi geratu zait, parte hartze kontutan eta tokiko administrazioetan lanean gabiltzanok, garbi dugu gure proiektuak eta egiten ditugun jarduna guztiak herritarrentzat egiten ditugula eta gainera herritarrekin egin nahi ditugu. Orduan, premisa horretatik hartuta ezinbestean lan egiteko erak aldatu behar ditugu. Orduan, agora desberdin hauetan irakurritakoarekin eta ikusi dut hainbat lekutan, bai udalak izanik edo bai voluntarioa edo munduan bizi dianak eta badituztela lan egiteko eredu desberdinak eta horiek askok balio dezakete gure estruktura rigido horietara ekartzeko, ez? Ze modu horiek ekarriko dituzte, goitiberako estruktura horiek apurtzera. Eta ez dut esaten aldatu, esaten apurtu, ze hori egin behar dugu. Gertatzen da, zerbait apurtzen desunean gero, berriro birmoldatu behar dezula. Orduan, birmoldaketa horretan, guk bakarrik ezin dugu. Pertsonekin egingo dugu lana beti, eta orduan, pertsona jartzen baditugu gure jardunaren erdi-erdian, horrek eskatuko dizkigu beste baliabide batzuk lanerako, beste hori egiteko erak eta beste baliabideak lanerako, erlazionatzeko eta egiteko. Eta horiek ikusi izan ditut agoratan gertatu diren hainbat eztabaidatan eta horrela. Gero ere, asko hitz egin da onlineko baliabide horiek edo smart city, smart ez dakiz zer, mundu horretan ez. Nik ulertzen dut, egon badago, ezin da ukatu hori hor, zurrunbilo hori badagoela. Baina agian izango da nire ezagutza ezarengatik, akaso? Baina zenbait momentutan iruditzen zait gehiegi baloratuta dagoela mundu hori.